elkarrizketan lehen aipatu den bezala Iratxe Alvarez dugu hemen, ESK sindikatuaren Nafarroako bozeramailea. Izan ere, larunbat honetan emakumeen aurkako indarkeriaren eguna da eta horren inguruko kanpaina antolatu dute. Ez da Iratxe, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta arratsaldeon. Arratsaldeon, baita zure ere. Orduan kanpaina, zertan datza? Ja badaramatzagu urte batzuk, urtero ESK-ak antolatzen ditu kanpaina ezberdinak, bai 25-arako, baita ere martxoak 8-aren inguruan, eta ja pasadan urtean fokoa jartzen genuen batetik hedabideetan eta instituzioek hedabide horiek salatzerakoan edo indarkeria sexistaren tratamendua salatzen genuenean egiten ez zuten horretan, ez? Eta aurten beste buelta bat eman diogu gai honi, eta zuzenki fokoa jartzen dugu instituzioengan, ez? Indarkeria sexista milak aurpegi ditu, modu askotako indarkeriak daude, ez da egia da agian bortitzena heltzen zaigula, beti hitz egiten dugu izeber horri buruz, askotan ezakigu non dagoen izeberren punta eta beste guztia geratzen da hor estalia, eta orduan guk fokoan jarri nahi genuen instituzioetan zer egiten duten eta batez ere zer ez duten egiten indarkeria sexistaren kontrako borroka honetan. Batez ere instituzioen papera bere biziko garrantzia duelako, eta mugimendu feministak behin eta berriz esan du, eta ESK ere horretan da, ezer egiten ez badugu konplizeak gara ere, ez? Orduan, sistema patriarkal horren barruan instituzioek zenolako jokaera duten. Eremu laboralean? Eremu laboralean, orokorrean egin dugu irakurketa orokorrean, eta egia da, guri tokatzen zaiguna eremu laborala dela, baina irakurketa orokorra egin dugu ere, ez? Ez bakarrik eremu laboralean, eta gure sindikatua nazio mailan funtzionatzen du, Euskal Herri guztian funtzionatzen duen, ez orain momentu honetan EAEn badaude RGIren legearekin gora eta bera modifikatuko den edo ez, eta horri ere genero ikuspegia jarri diogu, eta baina eremu laboralean batez ere, hori da guri tokatzen zaiguna. Ze nolako kasuak ikusten dira? Sindikatuetan denetarik egia da lan mundua, indarkeria sexista estrukturala da, eta gizartearen eremu guztietan ematen da, ez da bakarrik etxeetan ematen edo pribatuan ematen, ez? Gero beste arloetan ere ematen da. Lan mundua oraindik ere gizonen mundua da, eta gizonen munduan denean sindikatuak ere oso maskulinizatutak daude. Beraz hor badugu erronka eta badugu lana sindikatuen barruan egia da, batez ere, nik uste dut hori oso argia dela, ez? Euskal sindikatuen artean estrukturetan behintzat hori ja baduala aurrera, ez? Eta ezberdintasun horiek ez direla horren besterako, baina lan mundua beste gauza bat da, eta enpresetan beste motatako gauzak gertatzen dira. Baditugu arazo pilo bat horren inguruan, indarkeria zuzenean pairatzen dituzten langileak, jazarpen sexuala edo sexista esate baterako, baina baita ere beste mototako indarkeria instituzionala dena guretzako, ez? Adibidez, emakumeen gehiengoa jardunaldi murriztuak dituzte, galdetzen diegunean emakume horiei 60% baino gehiago, 61,18 uste dut dela zehazki zenbakia, esaten dute jardunaldi hori daukatela, ezin dutelako oso bat lortu, horrek suposatzen duenarekin gerora begira, ez? Inkapazitateak daudenean oso eskasak dira, gero erretiro garaian baita ere oso erretiro txikiak geratzen zaizkie, eta baita ere lana bukatzerakoan langabezi prestazioak asko txikiagoak dira besteekin konparatu, eta horri instituzioak esaten duguna da, hautela zer egin, azkenean batez ere jardunaldi murriztu horiekin gertatu izan dena, edo saldu digute horrela behintzat, kontziliazio horren izenean, eta azkenean kontziliatzen
dugun bakarrak emakumeok gara. Antzaz, gizonezkoek ez dute kontziliatu behar, ez delako haien lana. Kapitalismoa eta heteropatriarkatua oso ondo harremantzen dira haien artean, eta azkenean emakumeak jarraitzen dugu zaintza lanak egiten, doan egiten ditugu lanak dira gainera, eta orduan hori sistemari oso ondo etortzen zaio, ez? Eta, hor instituzioek badute zer esaterik, egin dezakete azkenean guk ere hori behin eta gehiagotan salatu dugu, ez? Legea aplikatzen dute, berdintasuna egongo balitz bezala, eta ez lan munduan, ez beste esparrutan ere, berdintasunik ez dago, beraz legea ezin da aplikatu berdintasuna balego bezala, ez? Hori alde batetik, baina baditugu sektore batzuk, sektore feminizatuenak errepresentazio sindikala gutxiago daukate, esate baterako, negoziazio kolektibotan apenas ez dute parterik hartzen, emakumeen egoera lan munduan, gizonezkoekin konparatuz asko larriagoa da, eta hori horrela da, eta salatu behar dugu behin eta berriz. Feminizatuak dauden lanpostuak adibidez, garbiketakoak edo ze... Bai, guk oso kezkatuta gaude, batez ere oso sektore zaila delako, garbikuntza bai, oso feminizatuta dagoen sektorea da, eta gainera beti adibide gisa hartzen dugu berritxa salarial horri buruz hitz egiten dugunean, ze hori gertatzen da ere zerbitzuetan, baina garbiketan oso ikusgarria da, ez? Lan garbitzaile gehienak emakumeak diren, eta peon espezialista ditzen den hori, adibidez, garbitzen dutenak, ere, gizonezkoak diren, ez? Beti dago, baina ez hori bakarrik, etxeko langileen egoera, adibidez, guri asko kezkatzen zaigun sektorea da. Egia da 2012tik kontratuaren derrigortasuna jarri zutela, hala ere hori ez da betetzen. Lan inspekzioa ez du eskua hartzen horretan, sartzen garelako hor konflikto batean, ez? Etxeko langileak etxean lan egiten dute, eta etxe partikularrak horretan inspekzioa ezin da sartu, antzaz hor dagoela inviolabilidad del domicilio, ez, da halako gauzak. Orduan hor, arazo bat dugu, gero ere lan zerbitzuak, Nafarroako gobernuan eta EAEn Eusko Jaurlaritzak dituen lan zerbitzuak, ere ez dituzte horiek bereganatzen, oso arraroa da ikustea lan eskaintza bat, ez, instituziotik antolatzen dituzten horietan, ez, etxeko langile batentzako, gero ere hemen dauen beste arazoa, batetik daukatela erregimen berezi bat, ez daude langileen estatutoaren barruan, beraz horrek suposatzen du kriston ezberdintasuna beste langileekin konparatuz, ez, baina gero ere gertatzen dena da, ez dagoenez behar bezala erregulatuta, eta hor daudela limbo batean, sartzen dira bitartekari bezala hainbat enpresa, askotan enpresak ez diren, eta laguntzak edo ematen dituzten oiez, Caritas, Cruz Roja eta halakoak, bitartekari bezala funtzionatzen dutenak, baina inolako ziurtasunik ematen ez dietenak langileei. Hau da dagoena, nahi baduzu hartzen duzu, bestela ez dira errespetatzen deskantzuak, ez dira errespetatzen orduak, ez da gutxiago ere, orduena, baina ez da ezer errespetatzen, eta bereziki, sektore guztia oso egoera larrian dago, baina bereziki interna horiek edo egun osoko jardunaldiak dituzten langile horiek, hemen nahazten da ere gehienak, horrela lan egiten duten gehienak, inmigranteak direla, pertsona migranteen arazoa daukagu ere, askotan paperik gabekoa, inolako segurtasunik gabe, eta egoera horretan salaketak jartzea oso arraroa da, eta kostatzen zaie pilo bat, baina gu sindikatuan saiatzen gara horretan lan egiten, baina egia oso sektore prekarizatuta eta oso gaizki dagoen sektorea dela. Eta orduan, hau ikusita, zer proposatzen duzu edo,
Bueno, guk eskatzen dieguna eta hori da gure kanpainaren nahia ere, da instituzioek badituztela tresnak eta baliabideak batetik legeak kunplitzeko, porque hori da askotan izaten dugun arazoa. Legeak badaude, baditugu hor eta gero ez dira aplikatzen. Hori pasadan urtean salatzen genuenean komunikabideen jokaera guk bagenuen identifikatuta komunikabide bat, Bozento taldekoa, behin eta berriz betetzen ez zuena indarkeria sexistaren kontrako protokoloa, behin eta berriz salatuta zeuena bai Emakunde, baita Inain ere, eta azkenean haiek ez zuten gaitasunik izuna jartzeko edo zerbait horien kontra egiteko, enpresen borotatean geratzen zen hori, orduan ez. Legeak baldin badaude, aplikatu. Inspekzioa ere eskua hartu behar du, bai etxeko langileen kasuan, oso ikuste dugu, oso garrantzitsua dela hor sartzea eta ikustea ze egoeratan dauden langile horiek, eta gero kontziliazioari buruz adibidez hitz egiten dugunean, lehen esaten nuen, berdintasun egoera batetik ez bagara abiatzen, eman diezaiogun buelta, egin dezagun zerbait, inzentibatu nolabai gizonezkoak kontziliazio lege horiek hartzeko proposamenak egin, edo adibidez amatasun eta aitatasun bajak direnean berdindu eta derrigorrezkoak izatean. Askotan langile lan munduan, eta hori ikusten dugu gauza askoekin, oporrekin adibidez, tristea, baina horrela da, derrigorrezkoak ez diren gauzak ez dira betetzen. Enpresen esku geratzen dira eta ez dira inoiz betetzen. Igual gauza batzuk derrigorrezkoak izango beharko lirateke, eta horretan guk ezin dugu ez ere egin, baina instituzioek ulertzen dugu baietz. Aipatu duzu oso gauza garrantzitsu bat dela, errealitatean berdintasuna ez dagoela, hori argi dago, eta instituzioak egiten dituzten gauzak da berdintasun hori existituko balitz bezala, ez? Bai, hortik abiatzen dira, eta guk behin eta berriz esaten dugu hori ez dela errealitatea. Ezin ditugu ezberdinak diren egoerak berdintzat hartu eta egitea denentzako berdin, ez? Ikusi dugu beste esparrutan hori ez dela egiten, ez? Hasieran eta horrekin ere oso polemikoa izan da, ez? Politika munduan jartzen zirenean kremaiera hori, ez? Neskamutila, eta kupoak eta hori, igual egin behar da, ez? Azkenean, honi buelta eman behar diogu. Eta badaude tresnak, eta badaude moduak, beraz, egin dezatela, hori da eskatzen duguna, ez? Eta egia da, lehen aipatzen nuen ere, sistema patriarkal baten barruan gaude, baina sistema patriarkal hori mantentzen jarraitzen badugu, horren konplizeak gara ere. Horrekin apurtu behar dugu, eta apurtu behar dugu esparru guztietatik, ez? Eta askotan indarkeria sexistaren kontrako borroka horretan instituzioek egiten dutena da, gauza aparte bat bezala aztertu edo tratatu, ez? Partia ekonomiko batzuk ematen dira indarkeria sexistaren kontrako borroka horretan, baina ez dute hartzen gauza transversal bezala, eta transversala da. Emakumeok indarkeria pairatzen dugu gure egunerokotasunean, ez bakarrik gure erlazio pertsonaletan, ez? Erlazio pertsonaletan bai, baina lan munduan baita ere, baina gizartaratzen garenean baita ere, eskoletan, oso modu transversalean hartu beharreko gaia da. Gero ere, salatzen den beste kasu bat ere hemen gertu izan duguna da, Euskal Gatazkaren testu inguruan ere hor indarkeri mota ezberdinak eman dira, ez da? Bai, eta horre oso lotuta orain aipatzen nuenarekin, ez? Azkenean mugimendu feministak egin du horren irakurketa, eta nik uste dut arrazoi guztia dutela, ez bai bakeari buruz ari gara hitz egiten, behin eta berriz, baina hau ez da gure bakeatze, bake mota ari gara eraikitzen, ez? Nahi dugun bakea izan behar da denentzako bake bat, ez bakarrik batzuentzako, eta emakumeok ez gara bizi bakean. Guri patriarkatuak ez digu treguarik emoten, orduan bakea eraikitzeko prest gaude,
baina guztiontzako bakea izaten den hori, ez? Eta ez bakarrik batzuentzako, eta gatazkarekin hor nahaztu egin dira, hainbat eta hainbat konflikto eta gatazka, non indarkeria, emakumeenganako indarkeria guztiz transversala izan diren, ez? Eta horren inguruan, nik uste dut adibidez foro soziala ari dela, eta egin zuen Bilbon oso ekitaldi hunkigarria eta politaren, non emakume askok haien testigantza eman zuten eta haien historia ezberdinak, baina elkarrekin ere oso lotutak zeudenak, azkenean da indarkeria sexista eta bueno, eman zituzten hori, ez, haien bizipena kontatu zituzten modu publiko batean, nik uste dut oso halako saiakerak eta halako eta jarraitu behar ditugula egiten behin eta berriz. Batez ere, oso garrantzitsua delako ere indarkeria sexistari buruz hitz egiten dugunean eta erasotutako emakumei buruz hitz egiten dugunean, egia da justizia behar dugula, baina baita ere egia gure hitza onartzea egia bezala, eta hori delako oinarria erreparazio bat egiteko eta egoteko. Eta hori momentuz ez da egiten, baina bide horretan jarraitu behar dugu. Eta hori zen leloa, ez? Sinisten zaitut dizut, bai. Bai, azkenean, eta hori da Euskal Herri osoan 25 honetan erabiliko den leloa manifestazioetan, horrekin arazo larri bat dugu, ez? Emakumeok esaten dugunean zerbait, orokorrean ez zaigu sinisten, ez? Eta gainera ari gara hitz egiten, ez da bakarrik nik kontatzen dudala nire pelikula. Osea, ari gara hitz egiten indarkeriari buruz, delituak direla, zigor bat dutenak, eta gure hitza eta gure kontakizuna beti zalantzan jartzen da, ez? Behin eta berriz. Eta, klaro, ja, juten gara atzera, ez? Zelan, edozein motatako gauza salatzen duzunean, nik jute eman naiz, komisaldi batera, salatzera, kotxea lapurtu didatela, inork ez du dudan jartzen kotxea lapurtu didatenik. Dudan jarriko da, bata edo besteak egin duen, baina ez delo kotxea lapurtu didate. Baina emakumeok juten garenean salatzera, edozein indarkeri mota, dudan jartzen gaituzte, denbora guztian, ez? Gure hitza ez da nahikoa hori mantentzeko eta salaketa hori aurrera ateratzeko. Eta salaketa hitz esaten dudanean, ari naiz salaketa judizialari buruz, baina baita ere salaketa publikoari buruz, ez? Emakume batek ateratzen denean publikoki esatera niri hau gertatu zait, ja hor beti dudak, ez? Eta azten garaia, baina igual ez da horrela esan, baina ziur zaude, baina igual gaizki ulertu duzu, antzaz emakumeok ez ditugu gauzak ongi ulertzen. Eta azteko, nahiko gogorra dela ja biktimarentzat esatea publikoki, ez? Hau gertatu zait. Hori da, oso gogorra da publikoki onartzea. Lehenengo, ja, zure buruarekin onartzea indarkeria jasan duzula adibidez, edo beste motatako erasoren bat jaso duzula. Baina gero, ja, behin onartu duzunean, asaltzea eta kontatzea jendeari niri hau gertatu zait. Oso gogorra da. Baina gainera, zalantzan jartzen baldin badizute, asko gogorragoa, ez? Eta horre egoten da biktimizazio bikoitza, baina eta berriz kontatu behar dela gertatu zaizuna, horrekin arazo bat dugu. Hala ere, bagauden momentu batean ematen duela ere, Hollywoodekin ere gertatzen ari dena orain, eta geroz eta gehiago jendea ausartzen ari dela salatzera, ez? Bai, nik uste dut horretan mugimendu feministak eragin handia izan duela, ez? Azkenean emakumeok nik uste dut jasotzen duten mezua da ez daudela bakarrik, ez? Hemen daude emakume pilo bat sinisten ditugula, ez? Eta gainera saretzen garela eta elkarrekin gaudela borroka hontan, beraz, naiz eta garrantzitsua izan gizarte moduan sinistea emakume hauek, momentu batean esan dezazu, ne berdin zait honek ez ba nau sinesten, porque nire beste guztiak bai, ez? Eta horretan nik uste dut adibidez, jazarpen sexualaren inguruko horrekin gertatu dena izan da hori hain zuzen ere, ez? Sare bat antolatu dela non
emakume hoiei babesa eman zaien, ez? Oso ezberdina izango zen, derrepente emakume bat ateatzea, esatea hau gertatu zait, eta jende guztiak isilik geratuko balitz, ez? Baina egia da horretan mugimendu feministak asko irakatsi digula, sindikatuei eta esekari hain zuzen ere egunero ikasten dugu haiekin, ez? Ze nolako baliabideak dituzten eta zelan zaretzen diren eta laguntzen diren, eta elkartasuna emakumeen artean. Eta zalantzan jarri arren, azkenean hau oso importantea da ere, errealitatea ere erakusteko, ez? Hau gertatu egiten da. Bai, azkenean ez badira salaketa hauek publikoki egiten edo ez dira existitzen, ez? Askotan ere edabidei esaten dizuegunean, ez? Pixkat zuekin gaudela hor beti egia da edabide guztiak ez dutela tratamendu bera egiten, indarkeria sexistari buruz, baina batzutan ere, ez baduzue kontatzen, badirudi ez dagoela, ez? Eta salaketekin gauza bera gertatzen da, ez? Egia da formalki salaketak egitea, hau da prozesu judizial bat hastea, edozein kasutan ere, zaila dela eta gogorra dela emakumeentzat, baina badauka beste irakurketa bat, eta bada horrek ere instituzioari ematen diola neurria, ez bada salatzen, badirudi ez dagoela, eta egon badago, ez, beraz, salatzen jarraitu behar dugu, naiz eta gogorra eta zaila izan. Orain ere, pilpilean dagoen beste gai bat da, San Ferminetako bortxaketa, eta horrekin ere, defentsaren lana hori da, baina ere detektibo bat jartzearena hori ere nola... Bai, oso harreman ere aurrekoarekin, ez? Lan emakumeen hitza beti zalantzan jartzen den, ez bakarrik esan duena momentu horretan, baizik eta geroago eta horretik egin duena. SK sindikatua Nafarroan indarkeria sexistaren kontrako plataforman lan egiten du, beste herrialdetan koordinadora feministetan baita ere, eta guk oso ados gaude plataformak mantendu duen eta mantentzen ari den jarrerarekin, ez? Eta da kasu konkretu ni buruz ez dugula hitz egin naiz, ez esegatik, baizik eta zoritzarrez beste kasu bat delako. 2016 San Fermin horietan 11 eraso sexista salatu ziren, beraz, ez zen eraso sexista bakarra, eta honen inguruan egiten ari den irakurketarekin gu ez gara eroso sentitzen, ez? Badirudi bortxaketa bakarra izan dela, Estatu Espainolean 8 orduro bortxaketa bat gertatzen da, beraz. Hau ez da, askotan tratatzen ditugu, jorratzen ditugu gai hauek modu isolatu batean, eta ez dira gauza isolatuak, ez da derrepente gertatu zen gauza bat, San Ferminetan gauza puntual bat bezala jaiak zirelako, hau egunero gertatzen da. Egunero gertatzen da, gure jaiak direnean, jaiak ez direnean ere, Iruñan eta indarkeria sexista estrukturala da, baina unibertsala ere, San Ferminetan gertatzen da, San Ferminetatik kanpo gertatzen da, eta Iruñan eta Parisen, horretan ez dago berezitasunik, ez? Egia da, azkenean komunikabideek haien erabaki dute honi kasu handiago egitea, epaiketa honetan gertatzen ari den guztia, epaiketa guztietan gertatzen da. Emakumea zalantzan jartzea, bere bizitzan horren miaketa egitea, hori guztietan gertatzen da, eta halako egoerak jasan dituzten emakumeak hola kontatzen dizute. Epaitegira sartzen zarenean, zu zara epaitzen dutena, eta ez erasotzaileak, ez? Eta sentsazio hori gu ere badugu, ez? Horregatik ez dugu ere kasu honetan gehiegi zentratu nahi, kasu egia da berezia dela gauza askorengatik, baina eski kasu guztiak bereziak dira, batez ere jasan duen emakumearentzat. Bai, adibidez, Nagore Lafageren kasuan ere hor, betiko gauza zalantzan jartzea, ez? Bai, horregaitik adibidez esaten dutenean kasu honekin gertatzen zaigu asko, eta deitzen digute
plataformara ditzen dute komunikabidezko, ez? Eta adibidez, goza zerrea daude, larritasun hitza horrekin, ez? Kasu larriena. Bueno, mugimendu feministan larritasun hitza, ja, hasteko ez zaigu bat ere gustatzen. Larritasunak ez du markatzen egoera edo gertaera berak. Zain dut, intentsitate basuko eraso pilo bat ditugu, non emakume horrentzako larritasun handia duten. Eta bere gerorako, bizitza normalerako, kriston zailtasunak izaten dituzten berriz haien bizitzak egiteko. Beraz, larritasuna eta larritasunari buruz hitz egin nahi baldin bat dute, Nagore Laffage hil zuten, beraz ez dakit larritasunaren muga hori non jartzen dugun, ez? Eta gero hartzen, bueno, ze gertatzen da, bost gizonen artean ez bazaituzte bortzatzen ja ez da larria? Eta gerora zazpi erazotzaile baldin badaude, orduan bost honen kasua ez da larria izango, porque zazpi bost baino gehiago dira, ez? Hitzekin ere kontuz ibili behar gara, eta hori Nagore Laffage hil zutenean ere, epaiketa hori izan zen, oso bortitza ere, nolako galderak egiten zizkioten Nagoren amari, zure alaba ligatzen zuen asko edo ez, bueno, como que azkenean da hori beti emakumeak, ari dira beti esaten emakumeak nolakoak izan behar garen eta ze jarrerak izan behar ditugun momentuan eta gero, ez? Eta bueno, eta eskola ligatzen bat zuen ere, zer, ez? Eta, ez? Bai, emaitza hor dago. Horrek ez dizu eskubidea emoten, ez? Erasotzeko emakume batek. Bai, asko dago oraindik egiteko. Bai. Bueno, momentuz 25ean ere manifestaldia egongo da, ez? Bai, urtero bezala, plataformak deituta 25ean, Gaztelu plazatik, gaueko 8:00. Nik uste dut beste herrialdetan ordua aldatu dutela larunbata delako, baina egun mantentzen dugu 8:00, eta, bueno, garrantzitsua da, egia da askotan esaten dugula, bueno, halako egunak ez ja instituzionalitzatu direla pilo bat, baina oso garrantzitsua da kalera ateratzea egun horretan, ez? Bai, erakustea. Bai, erakustea batetik mezu ezberdinak bilatzen ditugulako, batetik zaretutak gaudela, indarra dugula, hemen dugu, eta erasotzaileei edo erasotzaileek izan daitezken hoiei ere mezua luzatzea ez dugula onartuko bat ere ez, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela jendea ere, eta hori adibidez San Ferminetako kasu horrekin, eta orokorrean San Ferminetan gertatu den mobilizazio guztietan hor bai dagoela berria, ez? Zenolako erantzuna egon den gizartearengan, ez? Jendeak ja kokotaraino dago, eta batez ere erasotzaileak ulertu behar dute, hau ez dela emakumeon arazoa. Guztion arazoa dela, eta hemen egongo garela haiei aurre egiteko. Ea, llegatzen den momentu bat, hau beharrezkoa ez denik. Bai. Bueno, eskerrik asko Iratxe etortzeagatik. Zuei, mila esker. Eta hurrengora arte. Berdin.